Era puntu eusek aurkezten du, jolasak eta solasak. Goma jolasetan askotan ibili garago, eta gure seme-alabei pinpansua erakutsi genien. Oso polita da, ezagutzen alduzu? Pinpansua, amatxiren pikua. Pinpansua, aitatxiren pikua. Oso letra erraza dauka. Pinpansua, amonaren pikua. Pinpansua, aitonaren pikua. Hala ere, edozen erabil dezakezue. Aitatxi, amatxi, osaba, izeba. Pinpansua, nahi duzunaren pikua.